fraile trapense bat, estatu batuetan bizi zena, bere konbentuan, bizi zen, baina bera zen analista politiko bat oso ona, 60. hamarkada horietan. Bere idatziek, bere kritikek, bete-betean, asmatzen zuten, egoera deskribatzeko orduan. Eta Thomas Mertonek idatzi zuen, nolabait, alderdiek politikarekin egiten dutena, bera konparatzen zuen teologiarekin. Teologia eta alderdi politikoen jokabidea iguala zela esaten zuen, eta lau pauso deskribatzen zituen. Nire ustez hemen gertatzen diren lau pausoak. Bat, esaten du Thomas Mertonek, zenbat eta gehiago bilatzen dugun helburu politikoa gure baitatik kanpo, lortu behar den zerbait bezala, orduan eta behar handiago sentitzen dugu, helburu horren izaera eztabaidatzeko, ikasteko, ulertzeko eta aztertzeko. Horrela, iritzi ezberdinen arteko nahasmenean eta abstrakzioan murgiltzen gara. Lehenengo pausua. Bigarrena, zenbat eta objektibokiago aztertu helburu politikoa, zenbat eta gehiago konsideratu helburu hori teknika batzuen bidez lor daitekeela, eta teknika horiek parenteseatan dio nik, izan litezke, botoak matea, hauteskundeak eta bat, orduan eta irrealago bihurtzen dira. Zenbat eta irrealago bihurtu, orduan eta gehiago urruntzen da abstrakzioan, etorkizunean, eskura ezin iruditu arte. Eta nik erantziko nuke, 30 urteotako dinamika Euskal Herrian nik pixkat bide honetatik joan dela ikusten dut. Ze, egon da, ahazten zaigu baita ere, egon dela hemen nagusio abertzale bat, urte askotan, Euskal Parlamentuan, urte askotan, eta inoiz baino urrutiago dago gure buruan, gure garunean, independentziaren ideia. Ez da sumatzen, ez da ikusten, ez da hitz egiten horretaz, egon bahalitzen hemen, egon izan bazen hemen, 30 urtetan, nagusitasun espainiar bat, espainiazale bat, bueno, normala litzake, eta bueno, haiek saiatu dira ideia hori gure burutik entzen, baina kontrako izan da. Eta oso urrun ikusten dugu, eskurezin, eta etorkizunean gauza abstraktua ez dela. Hirugarren pausua, orduan, ura lortzeko bitartekoetan konzentratzen gara. Eta helburua zenbat eta urrunago eta zailagoa bihurtu, bitartekoak orduan eta landuagoak eta konplexuagoak bihurtzen dira. Azkenean, tresna horien ikasketa soila, hain da astuna, non egin guztiak horretara biltzen diren. Eta helburua ahazturan geratzen da. Alderdikraziak dakarren beste gaitz bat, nire ustez hori da. Ikasketa. Politika tresna konbentzional horien ikasketa. Eta laugarrena, guzti hau ez da desesperantzaren antolamendua baino, esaten Thomas Mertonek. Ona zirudien helburua, azkenean txarra bihurtzen da. Honein hasita, esango nuke, alderdikrazia dela, demokrazia itxura daukan jokaleku batean gertatzen den nahasmen bat, nahasmena dakarrena. Beira, sortu